pikupean zinela ikusi zintatan. Natanelek erantzun zion, Maisu, zu Jainkoaren semea zara, zu Israelgo erregea zara. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zitudelako, esan dizudalako, sinesten duzu? Handiagorik ikusiko dizu. Eta esan zion, gainera, egiaz diotzuet, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren aingeruak gora eta behera gizonaren semearen gain. Haunak esana, Eliza gehienetan, aurkitzen dugu beti irudi bat, San Miguelena, Goiko parrokian ez da gau hori. Baina, gure bueltako parrokietan, San Miguel Artadi, eta baita ere zaindaria da, Aizarna Zabalko, Elizakoa. Eta zer esango nuke, zein dian aingiru horien ezaugarriak, beti zuzen eta inusentien babesle eta gaiztakeriaren epaileak dira. Laburki, beti Mikel Goraingirua izango da Biblian zehar Jainkoaren gudarien kapitaina. Militarra dia, askotan erabiltzi dugun hitzak, baina hala da. Baina beste hainbat ezagurri baditu. Mikel Goraingiruak irudikatzen ditu justizia eta ongarrien aldeko borroka. Jainkoaren gudarien kapitaina, horrekin nahi du esan, babesa ziurtasuna, indarra eta beldurra eta zalantza gaindituta daudela. Horrekin baten diguia ikarrizko konfiantza. Arazoi edanak gaindututa daude gure Kristorekin eta bere aingeru bialtzen digunatik egunez egun. Horregatik Mikel Goraingirua konfidantza ematen dugu lagunduaz. Guk geuriri, jantzi dezagun armadura hau guztia munduaren omiderako. Eta ez da erraza, aingeruari buruz hitz egitea. Espirituak dira, Biblian bertan mila motetan aleginak egiten dute, nolabait gerturatzeko personai hauek. Hain importanteak eta hain garrantzizkoak izan diana, Israelgo historia guztian, eta baita Jesusen historia bertan ere. Eta Mikel Goraingirua, ez da erraza aingerueri buruz hitz egitea. Biblia eta Evangelioa aldetik badauzkagu pista batzuek. Lehenengoa, esan lezakegu izaki bizidunak direla. Hori handia da. Batetik Jainkoagandik gertu eta hurbil eta gizakiagandik hurbil bizidunak direla. Bai Jainkoagandik, bai gure aldetik ere. Horrela dio Bibliak. Zerua irekia ikusteak eta aingerua gora Jainkoarengana eta behera guri bidera itartea, berak errealitatea adierazten digute era poetiko batean. Dira hizkuntza bat poetikoa, eta askotan, hizkuntza, nola esango nuke, zuzen bat baino, gehiago esaten diguna gure bihotzean. Batetik, Jainkoaren misterioan sakon murgildurik bizi direla eta. Bestetik, gizakiaren premien aurrean ez direla sentikaitz, baizik eta sentikorrak. Geroak. Oso gertu guregatik daudenak. Adibidez, Jainkoaren botika dakartela gure zaurientzat. Rafael, Goraingiruak adibidez gogoratu zete, Tobias, Itxua eta bar. Eta Jainkoaren indarra geure ahuldadean. Gabriel, amarginaia saldu eta laguntza hori eman ziona, ziurtasun hori eman ziona, halako albiste batekin. Beti garaile irteten den, Mikel, Jainkoaren botika eta indarra dena. Hain justu, Jainkoa maitasun delako, eta maitasunak duelako beti azkenitza. Hori sinisten dugu, eta horregaitik dugu, itxaropena beragan eta maite dugu. Hala da, gaur ospatzen dugun festaburu handi hau. Mikel Goraingirua,
Eta geure auzoetan, bi auzoetan, parrokiako bi auzoetan, ospatu dutena, baita ere, sandari berezi, beren parrokietakoa. Zer gehiago badakigu, zer diran angeroiek, goiai geroiek, behin beti gizartien oso gertu egon direnak, bai sendotzan, bai erakusten bideak, bai azken orduan, gure epaile, baina epaile onak izango direla jaunaren aurrean, Mikel Antzera. Zenide maiteok, aingeruen eskutik igobedi gure otoitza intzentzuaren antzera jaunaren gana. Eska dezaiogun jaunari, aingeruen bidez zaindu dezala eleiza bizitzako bide guztietan. Lurrozoa egiozu irrintzi jainkoari. Eska dezaiogun jaunari, aingeruen bidez gorde dezala gure auzoa eta mundu osoa. Eta etorkin eta migratzaileak aska ditzala gaiz guztietatik. Lurrozoa egiozu irrintzi jainkoari. Eska dezaiogun jaunari, hilzorian daudenak aingeruen bidez eramanak izan daitezela bere aurrera. Lurrozoa egiozu irrintzi jainkoari. Eska dezaiogun jaunari gu guztien alde, gure bizimoduarekin izan gaitezela elkarrentzat bide zantzaile aingeruen antzera. Jainkoa aurpegiz aurpegi ikusten iritsi artean. Lurrozoa egiozu irrintzi jainkoari. Eska dezaiogun jaunari gu guztion alde, gure bizimoduarekin izan gaitezela elkarrentzat bide zantzaile aingeruaren antzera, jainkoa aurpegiz aurpegi ikustera iritsi artean. Lurrozoa egiozu irrintzi jainkoari. Entzun jaun algustidun betierekoa zure herri honen otoitzak. Eta emaiozu zure ominaiaiz eskatu dizuguna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edenkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiereko ogi. Bedinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Matzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Orain ekarri.
Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, eleiza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Opari gaiak aurkezten dizkizugu jauna, zurei goresteko, eta apalki eskatzen, aingeruek zure aintzaren aurrera eramanik, onar ditzala bihotzonez, eta egin ditzagula guretzat sakramentu salbagarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, ora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guz zuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti santu, jainkoa alguztidun beti ereko horri. Eta zure handitasuna gorestea, aingeruak eta goiaingeruak ospatzean, horiei ematen diegun ospeak zu gorezen zaitu jauna. Eta horiei aitortzen diegun edertasunak, erakusten digu zu neurrigabekoa zerala. Eta izaki guztiak, baino goragokoa, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez du aingeruen taldeak zure santutasuna goresten. Eta haiekin batean guk ere pozik adoratzen zaitugu, bihotz batez kantari. Osana, zeruluienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure diztira. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Katua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta diren guztiek ematen ditzute behar den gorezpena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen. Eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen. Eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio gontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bedenkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio gonetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten digula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputz eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristoan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egiten gaitzala, zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua, Jainkoaren ama beti Virginarekin, haren senar Jose santuekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin, badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango dugula, non nahi eta beti. Gu zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztiaren pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu, sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzaria Francisco gure aita santua, Jose Ignacio gure gotzaia, gainerako gotzain eta elizgizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Oro bat izan gogoan jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zeure zerbitzariak, eta gaur bereziki, Zurikarai eta Alberdi familikoak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela, hilak lurreitik piztu eta gure gorpuz ezerezok bere gorpuz argitasunean antzeko egingo dituena. Izangoan jauna, hildako gure izenideak ere eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak. Guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko. Haiekin batean, gure begietatik negar guztiak txukatuko dituzunean, orduan zu, gure jaun hori, zaren bezelakoa ikusiz, zure antzeko izango gara, gizaldi eta gizaletan beti zu goresten. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustitun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta antza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, esan dezagun, gure aita zeruetan zerara, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, gure zordunei barkatzen diogunez ezkero, ez gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Eta orain, famili bereko anai arreba garenez, esan diezaiogun elkarturik guztiok aitari, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik.
Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudera. Zure erretza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoloei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Ona hemen jainkoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzua jaunaren maira deituak. Ni ez nahi, Signor, zu nire etxean sartu. Ni ez arazuiz bat. Estia, egiaz
Egun egin dezagun otoitz. Hartu dugun Eukaristiak indartu gaitzala jauna, zure santu indartu zuen bezala, bai zure zerbitzuan leiala agertzeko, bai bere dekaldian sendo irauteko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedenka zaitza dela jangoiko ahal guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.